Y lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Total War Warhammer bira eta Uroxen kanpaina honetara, eta hasi aurretik mi esker nire jarraitzaileak zareten guztioi, euskaraz dakizunei eta ez dakizunei, eta joango gara gure aurrengo helburua betetzera, kasu honetan Clark Caron saiatuko gara suntzitzen, helburuetan dagoelako. Suntzitu Karkaron eta 18 txanda ditugu hau lortzeko, uste dut setioan geundela. Beraz, egingo dugu txanda, pasa itxaten dugunean setiorako. Hemen gertatzen bela uste dut kanpaina jolaztuko ditu dela eta galtzen baditu, zeneazten baditut, kanalen izango dituzuela. Ze fakzio guztiekin naiz beste batzokin bezala moldatzen. Orain arte, 3 kanpaina bakarrik handitu ditut. Guztiak elfoekin. Alto elfoekin Eldarionena. Hor defentsa kanpaina bat zelako eta, bueno, pertsona bat geratu zelako hor urrunera begieta ganditu nuen. Alarielena, eske Alariele jartzen badiozu gainera kainean espata hori bihurtzen da gauza kabatzeko makina bat eta naestro eta jarrena. Beste guztiak ez ditut irabazi. A ber. Hobeto hau orain. Eta orain erasora nahiaguz jokatu eta ea ze gertatzen den. Ez dut esango irazteko erraz izango denik, baina saiatuko gara alik eta hobekienen egiten elfoilunen kontra. Txarrena da, arpiak ezingo luketela euren helburua bete badaude ezin dute zonalde hau bere ganatu. Baina, bueno, ea zer moduz moldatzen garen. Gorgonarekin atearen bila joango gara. Gauza da infanteria unitate gutxi ditugula, gehienak direlako monstro unitateak, hau da gizakien tamaina baina handiagoak direnak, eta ezin dira arrezetara igo. Beraz hor asko sufrituko dugu. Txakolak izkutu ditzakegu zonalde honetan eta hemendik eraso. Baina ikusiko dugu nondik komeni zaigun gehiago erasotzea. Agian hemendik txakurrak hemen eta hemen burruka dago mitartean bedeltzen dugu nahi atea botatzeko gai diren. Taurok izego daiteke gora, minotauroak. A ber, arreizkatuko gara magia gutxi daukagulako. Bale, hemendik joango gara erasora. Bueno, hau txiko dugu hor. Ejak harriko ditugu horrela ze. Hemendik ona lehen talde moduan, arkulariak hemendik shift ona bigarren taldean, lehenengo taldea, baina jargaitezke hor aurrean. Zuzenean gure helburuetara joan ahal izateko Gorgona jarriko dugu. Hemen
Txakurrak izkutatuko ditugu hor. Benetan ezin zarete hemen izkutatu, bala? Zergaitik ez. Vale. Arpiak hor. Arkulariak zonalde horretan. Zuek hirugarren taldea. Eta minotauroak. Agian hemen editiko dugu batalla. Lehen taldea gora. Gorgona atera. Minotauroak atera. Zu atera. Zu atera. Eta zu magia duzula. Zonalde horretara eta arpiak arantza. Arkularia jarri hortik. Eta txakurra joan horra. A ber, gorgona sartu hor. Berehala gainera. Zuekiko gora. Arkulariak urreratu horra. Eta arpiak bidaliko ditugu honantza. Arkulariak hasi tiro egiten. Horra eta zuek ona denok horra. A ber, eta hemen egin dezakegu. Horra botatzea lortzen badugu ondo. Zuek horra. Arpiak orain txartu. Horra eta zure magiarekin. Eta magia berriro. Zu itxango dugu apur bat. Erasoa ongi egin ahal izateko. Horrantza.
berdin da. Bale, irabaz egin dugu. Zirudena baina errezagoa izan da. Dorrak egindako minengatu galditu gorgonak hainbeste min. A ber. Bueno, ez da txando joan borroka. Larkaron. Eske arresiekin jokatzea hori ere abantaia dauka. Gure faxiarekin horrelakorik ezin dezakegu egin. Eta astearen magia hori unitateak kendu ahal izateko mina egiten du. Bueno, helburua lortu dugu, irabazi dugu 95 unitate bakarrik galdu ditugu. Unitate boteretsuenetatik galdu ditugu zenbait arpia, ungorrak eta bar. Eta ematen zizkigun hasiera batean victoria justada, baina ondo jokatzen baituzu zure kartak irabazteko aukerak handitzen doaz. Vale, Clarkaron zen gauza handia, faltako litzaiguke orain bi asentamendu txiki printzipioz garaitzeko. Baina gorgonak proiektilekin asko sufritzen duen unitate horietako bat da. Venga, ánimo. Uste zeigor bat beharko genuke gure armadan artilleria apur bat izan nola izateko. Vale. Do what you must. Vale. Bale, egia da, errekuperatzen dugula guztia, mugituko gara. Horra arte. Igoko dugu nivelez. Vale. Zuri.
hori eta Minotauroa bilakatu nahi dugu hemen borroka usteko unitate moduan. Hor unitate gehiago dituzte. Clark Aron. Vale, bi horiek zuntzitu beharko genituzke. Txanda pasa. Gure lehenengo helburua Clark Aron erditik kentzea. Hori behin eginda ikusiko du egiten dugun. Horretarako lortu egin beharko dugu hori egitea. Vale. Orduan joan gara horra zuzenean. Lau punt. Zu gora. Eta zuri. The chopper is in my hand, so I can snog off. Vale, ez dute nahi. Ba oso ondo eta hemen. Vale. Abiadura gehiago guztiei. Eta txanda pas. Gauza da, fakzio hau ezin denez toki batean eta ezin duenez hiririk eraiki, apur bat puta bat da. Estrategiak pentsatzeko momentuan. Eta hori non dago.
Vale, baina mugituko garen ez? Mugituko gara horra. Horra saltoak egiten. Vale. Eta gauza dauekin ere ez dakidala zin momentutan egin bigarren armada. Zer dituzte. Ez daukate eskuturik, eta hauek badituzte eskutuak. Ondo 25, ondo 25, ondo 15. Jokatu behar dugu. Gainera, sorgin elfak oso gogorrak dira. Txakurrak erabili ditzakegu betiko lez proiektilen kontra joateko eta bar. Eta Liz ere oso gogorra da. Ez gertatzen den orain. Mira, txakurrak hor. Ez dituztela ikusiko. Hauek jarri ditzakegu apur bat sakabanatuta. Kontrol bat lehen talde egiteko. Jarri ditzakegu hemen, hemen dikona bigarren taldea, hauek apur bat atzerago, gorgona atzerago, hauek ere hor. Minotauroa hor, taurok zor. Eta arpiak bere rolloan. Hasiko gara batalla horrantza. Eta zuek ere mugitu horrantza, zuek txakurak ez dituzte ikusten. Eta txakurrekin ongo gara horra. Bat horra, besteak horra. Zuek gerturatu horra. Zuek ere horra. Zuek zatozte horra. Zuek mugitu horra.
Hemen min handia sartu ahal izateko. Tauros Juan horra, ez da ideiarik onena. Horra eta zuk bota hori. Hor. Pongo gara izten. Juan horra, Tauro jarraitu hor. Txikitzen zuen, horra tiro egin. Astia! Libratu behar dugu hortik. Horra, txakurrako horra. Zuek horra, zu... Juan horra... Bai, astia, libratu behar dugu. Lezurra gertu arte hemen gauzak ez ditugu bukatuko. Feresia sartu, zuek horra. Bale, horiek ez dira itzuliko. Ba, hau badago, baina esatuko gara liketa gehien akatzen. Ba, esateko berdin da. Victoria berrika. Unitate hau agian hau galduko dugu. Libratzen bada oso gutxigatik izango da, ez daukat zalantzarik. Ustut geratu beharko garela hemen unitate potenteagoak izan alizateko, gure armada hobetzeko. Esan dizuedan moduan, elfa sorginak kriston bizitzak entzen dute, 1491. Baina, bueno, txarto ez da joan. Baina kargen asuntoa hobetu beharko lukete, ia total Warhammer 3-rako horrelakorik lortzen duten. Bestela asko sufrituko dugu.
Abestutan egarrik esekin. Larkaron pikutara. Helburua betea. Zazpi bakarrik gelditu dira. Printzipioaren guztiak egon beharko lirateke hemen. A ver. Taurox. Vale, urrengo txandan hona eta gero jabetuko dugu beste arlo batzuetan. Vengo dugu tanke bat moduan. Itxaron beharko dugu. Txanda pasa. Nagan eta jarganet arriskutsak dira elkartzen direnean. Morazi eta Katep uste dut hasiko dira horren artean borrokan. Eta orain zu eta zu batuko zaituztegu. Gorsak. Hau pikutara. Hauetariko bat. Agian, bitalde ditu hau ere kanpora. Haueko beagoak direlako. Gauza da, orain nora joan. Fakzio asko gu baina asko ez ere erantzuna daude, bale. Morazi zerti da gerra pilatan hori guriko benizaigu. Nagaro, zabeak zer dira.
Orkoak eta orkoak. Esklabistak. Cruel and deadly. Vicious warrior. Agian joan beharko gara forjeroen kontra. Ikusi dudan arabera, What? hor zaudete. Fear my words have the power to wound. Displease me and you will see. No. Vale. Dugu eta hau ere goko dugu. Vale, txanda pasa. Mi señor, una potencia rival desea efectuar cambios Vale. en nuestras relaciones. Rectus clanaren kontra naiz joango. Oraingoz. Sexy class. Latin quiffwiff. Catches. Itxaron, gertu eta gaitezke gehiago. Bor geldituko gara sakeatzen. Vale, hortik dago Alizanar, ez? Vale, txanda pasa. Uste dut gatu gara mugan eurak errefortzoak ez izateko erezetzen bagaituzte. Has perdido un poco de impulso, pero este... Tu devastación ha alcanzado nuevas cotas, bestia sanguinaria. Este Vale. ascenso viene acompañado de nuevos obsequios que puedes reclamar y que te ayudarán a seguir ganando impulso. Ez da pentsatu ere. Ez nago preso oraindik horra joateko. Taurox. Vale.
Berdin zait zer egiten duzun. Hori lehendabiziko bataila bada, nahiago dut aurrerago joatea. Bueno, deskabenak suntzitzen badute eurak. Egia esan da... Horiek nondik atera dira. Zuen gana, zuek behartu nauzue. Gauza da, zergatik eskabenek ez duten bestea eraso. Nagaron jarganez elkartu dira. Beraz, iparraldera ez gara joango. Agian hegoaldera. You will never hold us! Taurox. Joango gara bihurtzera apur bat borrokarako. Begira. Igor bat izate ezago txartu. Eta zuri. Eske moraz eta besteak gu baino indartsuagoak dira. Home, Clouden Moulderetatik hasten badia besteen kontra borrokan, ba guretzat mesedegarria da eta aldi berean agian ez da mesedegarria. Gu behar dugulako borroka demora guztian. Pest in Clan Clan. Egia da.
Ez daukagu ezer. Ba, ez daukagunez ezer. Txanda pasengo dugu. A ber, Morazik zer egiten duen. Vale. Vale, sí. Oh, oso ondo, zuregana lehenengo gainera. Ezingo duzulako iesik egin. Horra. El ritual del pilar del rebaño te ha permitido mejorar tu posición con los dioses oscuros y ha elevado a la gran manada. Puedes regresar a estas tierras más tarde si lo deseas, pero por ahora deberías usar tu nueva fuerza. Te esperan nuevos campos de sangre. Reserva magikoak. Eta zuri... Defentsa gehiago. Ah. Mantikora bat daukagu. Ba, mantikora bat. Eta txanda pasengo dugu. Bai, zu sartu nahi duzun tokitik. Zurain. Taurox. Oso gogorra egin zaitugu. Apur bat mugit. Bazen horra.
Nor dago zitioegi? Vale. Morazi dago hor gauzatxoak egiten. Txanda pasa. Morazi potroak ikutzen zaude. Ez nahi zure gana joan gori lasai. Joango naiz orkoen gana. Txanda pasa. Jokatuko dugu. Horrela ikusiko ditugu behintzat elfoak ez diren beste batzuen kontra. Beraz, plana zigorra sortu eta harrikadak botatzen hasi.
Bi hauekin kontuz. Bueno, minotauroekin agian lan hon egin dezakete. Targailen! Encores! Laugubab! Gos! Zuek lehen taldea. A ber. Gos! Chaos! Hemen ja, bakoitzak Ungors! Greyherd! Cartel! Gos! Zagab Abath! zuek erdian, zuek hor. Zuek flanko batean, zuek hor. Ez daukotelako magiarik, vale. Zagab Abath! Bigarren taldea. Txakurrak. Minotauroak. Atzean, arpiak hortik. Tauroxor. Gorgona atzerago bada espada. Manticorago. Zuekorra. Hemen. Mama sortzi. Bai, eurak datoz. Ongi. A ver. Zigorra horazteko ja kain ematen. Laugubab! Akashka! Soyuz Ak! Bueno, ahorrantza. Cloven ones! Gos! Ramu! Greyherd! Rurak! Gos! Soyuz! Zuek sartu hor. Tauroxorra. Zuek Juan Urrantza eta zu nahi baduzu, ba Juan Borrokara horra.
Monstro handia zarelako. Eta Taurox, Nero seitu moduzu hor. Perfectoa. Ungors! Beastmen! Ungors! Eskemen Minotaurok eta ez zuten ia lanik. Gainera zigorrarekin harriak botatzen eta nahiko gogorazten ditugu hauek. Ez. Vale, a ver. So. Eta zuri
Defentsa gehiago. It is bad. A ver. Command me. I will inflict such horrors upon you. Gladly. Ba, bueno, lagunok, hau izan da dena, espero guztuko esan zaizuela, eta horrengoan gehiago